irakurketa bat egin nahi dugu euskal presoen egoeraren inguruan, eta gero ikusiko duzuen bezala, eta ja kartelean erakutsi dizugun bezala, deialdi bat egitea dugu helburu. Euskal Herria Bilduk, euskal preso politikoen aferan, estatuak mantentzen duen jarrera eta politika salatu, eta presoen eskubideak aldarrikatu nahi ditu. Aste honetan bertan, giza eskubideen nazioarteko eguna izan da, eta Euskal Herritik argi esan behar dugu, Madriletik presoen aurka bitarteko bezala erabiltzen den espetxe politika hori giza eskubideen urraketan oinarritzen dela. Eta ez bakarrik hori, egun eta azken urteotan, eremu desberdinetatik, eremu sozial, eremu instituzional, politikotik, gatazka eta bere ondorioak gainditzeko esfortzu eta ekarpen desberdinak egiten ari diren bitartean, estatutik kontrako norabidean ari dira, salbuespen neurriak bere horretan mantenduz. Eta kontu honetan ere, estatua bera bakarrik geratzen ari da, estatua bakarrik geratu da. Zeren euskal gizartearen gehiengo zabala presoen eskubideak betetzearen alde baitago. Euskal gizarteak garbi dauka sakabanaketa preso gaixoen egoera, 70 urtetik gorakoen egoera, zigor gehiena beteta duten presoen egoera, konpondu beharra dagoela. Horrela hainbat eta hainbat familien sufrimendua arintzen lagunduko lukelako, eta horretaz gain ere urratsak emango genituzkelako, hainbeste aldarrikatzen dugun bakearen bila. Indarrean dagoen legea aplikatze hutsarekin, urratz handia emango genuke, eta zalantzari gabe euskal presoak, euskal herriratzea, gaixoak, 70 urtetik gorakoak eta zigor gehiena beteta dutenak askatzea lortuko litzateke. Arrazoi bakarra, pertsona guzti horiek ez kaleratzeko prozesuak aurrera egin dezan eragoztea da. Izan ere, bai normalizazioa eta bai konponbidea euskal gizartearen eskuetan dago. Euskal gizartearen esku dago herri honen etorkizuna eraikitzea. Momentuz, estatuak kontrolpean gorde dezaken faktore bakarra euskal preso politikoak dira, presoen egoera da. Izan ere, eta erabat paradogikoa izan da ere, etak bere jarduera amaitu zuenetik, presoen egoerak okerrera baino ez du egin. Salbuespeneko egoerak muturrera eraman ditu alderdi popularrak. Preso dauden pertsonen eskubideekin jokatzea erabat zalagarria da, eta Estatu Espainolak giza eskubideen arloan dituen gabezia guztiak agerian geratzen ari dira. Izan ere, martxan jarri dituen erreformekin, ikusten dugu Madrilek salbuespeneko politikaren hildoan sakondu nahi duela, eta horretan ari dela atzera egintasunez. Eskubideak murrizten dituzten legediak praktikara eramanez eta aplikatuz. Aspalditik oso agerian geratu da euskal preso politikoei aplikatzen zaizkien neurriak izaera eta helburu politiko hutzak dituztela. Azken kapitulua Espainiako Auzitegi Gorenaren mahai gainean dago, Madrilgo gobernuak ez dituelako Europatik datozen arauak bete nahi. Kasu honetan, epaien elkartetik ere, heldu dira salaketak, gobernutik presioak daudela argi eta garbi baieztatu ondoren. Eta ikusten duguna da, bere zigorra beteta duten 56 pertsonen kaleratzea ostopatu nahi duela alderdi popularrak, Europako araudiari bizkarra emanez, eta beraz, asteartean, Gorenak hartuko duen erabakiarekin etxean egon beharko liratezkeen 56 presoen askatasuna dagoela jokoan. Egoera honetan, presoen eskubideak aldarrikatzea, horiek betetzeko lan egitea, bakearen eta konponbidearen alde lan egitea da. Eta Euskal Herria Bilduk bere lehentasunen artean dauka euskal presoak euskal herriratzea eta dituzten dagozkien eskubide guztiak egikaritzea.
Eta zentzu horretan, gure esku dauden tresna guztiak erabiliko ditugu, orain arte horretan jardun gara eta sakontzen jarraituko dugu, bide judiziala izan, iritzi publikoa izan, eta aktibazio soziala ere biderkatzen eta sakontzen erakundetatik ere, neurriak indartzen eta abar luze bat. Hori da gure konpromisoa, hori da Euskal Herria Bilduren konpromisoa, eta zentzu horretan, manifestazioak deituko ditugu, abenduaren 20an, Hego Euskal Herriko hiriburu desberdinetan, salbuespen politikarik ez, presoak etxera lemapean. Garbi dugulako Euskal Herriaren etorkizuna, gizarte honen etorkizuna, giza eskubideen urraketak gaindituz bakarrik eraiki daitekelako, eta zentzu horretan, espetxe politikari, gaur egun indarrean dagoen espetxe politikari amaiera eman behar diogu guztion artean, eta Euskal Herria Bilduk bere ahalegin guztiak egingo ditu hori horrela izan dadin.